Eta, bueno, gure ekarpena edo arkitektura astera ba pixkat izan da nolabait kontestua ematea ba garatu diren eztabaidak edo bueno, inkrisisekin batera garatu dugun ditugun lan sesioei kontestua ekartzea batez ere egia mapa prozesuaren garatzaile moduan, ez? Edo nola egin dugun lan bat bai egia eta tabakaleraren bitartekari bezala, ba tabakalera auzora irekitzeko eta orduan bertan jasotako prozesu horretan jasotako emaitzetatik aurrera, ba garatu ditugu lan sesio hauek inkrisisekin batera eta nolabait ba gure lana izan da ba hori kontekstualizazio lan sakon bat egitea eta baita ere lan sesio hoien bideratzea ba nolabait bertan jorratzen ziren gaiak eraginkorrak izan zitezen edo mesedegarriak izan zitezen egia maparen prozesuaren jarraipenerako eta baita ere egia tarrentzat eta tabakalerarentzat.